Eguerdion, Jainkoaren erreinua amets eta itxaropen duzuen guztioi ongi etorri beroa. Ongi etorria baita, egunero segura irratiaren bidez gurekin zaituztegun fededun guztioi, ongi etorriak denak. Jainkoaren erreinuaren arazo larrienak ez dira Eliza erakundearenak, gizakienak eta gizartearenak baizik, eta munduaren salbamenaren ezaugarri izan nahi baldin badu, aldatu eta berritu beharko du gure Eliza erakundeak. Gure gizalkartea, askeagoa eta zuzenagoa sortzea, Eliz elkartearen osatzen dugun kristau bakoitzaren ardura da. Eta fedean bizi, hazi eta fede hori zabaldu nahi badugu, bi baldintza gogoan izan beharko genituzke. Kristau elkarte txikiak zintzo eta txukun antolatu. Eta gure kristau ospaketak Jesusen erakutsi eta nahian oinarritu. Jesus gure enparantzetan erakusten ibili izana ez da nahikoa. Bakoitzaren bihotz ondoko onarpen zabala da oinarrizkoa. Jesusen erakutsiak onartu nahi ditugu apal. Hasi dezagun otoitzaldi hau, Jesusi dei eginez eta abestuz. Zu gabe Jesus nora joango geragu, zuti jarrita. Denok. Zu gabe Jesus nora joango geragu, zu betiko biziaren itzakauna dituzu. Zu gure maizu zaitugu, zu gure gidari, zure hitza guretzat indar eta argi. Denok. Zu gabe Jesus nora joango garatu, zuk bitiko biziaren hitzak jauna dituzu. Zure hitzez berriztatzen guk zure opari, zure hitzez bihurtzen zu gure janari. Zu gabe Jesus nora joango garatu, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, aitor dezagun gure burua barkazio beharrean daukagula. Eta eska dezagun jaunaren erruki askatzailea gure barruarentzat. Jesus jauna, gure zinean itxaropen izazaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna,
zeure bide zuzenetik eramaten gaituzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, erreinu zabalera sartzeko ate estua, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jango aikoari. Denok, aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean naren gogoko gizonei, hain handita eder zaitugulako, gora zu bedenkatuazu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna seme bakar Jesu Kristo, Jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, gogo bateko egiten dituzu zeure fededunen bihotzak. Egizu maita ditzala zure herriak, zuk aginduak, eta itxaro zuk itzemana. Mundu honetako gora beren artean, geure bihotza egiazko zoriona dagoen lekuan jar dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egiazko salbamena ezin da ulertu, guztien salbamena ez bada. Salbamena elkarrenganatu
hitzarekin adierazten du Isaías profetak, elkarren ganatu. El encuentro armónico es una esperanza y es concebible solo bajo el signo de Dios universal, nos dirá el profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Ezagutzen ditut nik gaiztoen egintzak eta asmoak, eta herri eta hizkuntza orotako jendea biltzera etorriko naiz. Haiek etorri eta nire aintza ikusiko dute. Ezaugarri bat emango diet. Beraien artean bizirik gelditutako batzuk bidaliko ditut nazioetara. Tarsis, Etiopia eta Lidiara, Mesek, Tubal, Greziara eta urrutiko herrietara. Inoiz nire berri izan ez duten eta nire aintzarik ikusi ez dutenengana. Eta nire aintza iragarriko dute nazioetan. Atzerriko nazio guztietatik ekarriko dituzte, jaunarentzat opari gisa zuen senide guztiak. Zaldi, gurdi eta oatiletan, mando eta dromedarioetan ekarriko dituzte, Jerusalengo nire mendi santura, dio jaunak. Israeldarrek beren opariak jaunaren etxera ontzi garbietan ekartzen dituzten bezala. Eta haien arteko batzuk ere aukeratuko ditut apaiz eta lebitar izateko, dio jaunak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. joan zaitezte herriz herri, ta berri ona iragarri. Denok berriz? Joan zaitezte herriz herri, ta berri ona iragarri. Goretzazue jauna nazio guztiok, gora ipa ezazue herri guztiok. Denok? Joan zaitezte herriz herri, ta berri ona iragarri. Sendoa bai da guretzat, haren maitasuna, beti betikoa, jaunaren leialtasuna. Joan zaitezte herriz herri, ta berri ona iragarri. Maite dituenak zuzendu egiten ditu jainkoak. Elkartean gertatzen diren erruak zuzendu egin behar dira, egiazko giro osasuntsua ezartzeko, esango die ebertarrei San Paulok. Siempre es condenable cualquier clima de miedo provocado por los dirigentes de cualquier sociedad, política o religiosa. Escuchemos a San Pablo. Hebrearrei egindako gutunetik. Senideok, ahaztu egin duzue seme-alabei bezala ematen zaizuen aholkua. Eneseme, ez baztertu jaunaren zentzaldia. Ez da galdu ere adorea, haserre egiten badizu, maite duena baitu jaunak zentzarazten.
eta seme-alabatzat hartzen duena du zigortzen. Jasaten duzuena zuek zentzarazteko da. Jainkoak seme-alaba bezala tratatzen zaituzte. Izan ere, zein seme naiz alaba ez du aitak zentzarazten? Egia esan, edozein zentzabide momentuan mingarri da, ez pozgarri. Baina gerora, haren bidez ezitakoei bere fruituak ekartzen dizkie, bakea eta zuzentasuna. Jasoitzatue beraz, esku eroriak eta belaun ahulduak, eta ibil zaitezte bide zuzenean, errenaren hanka hautsi ez dadin, sendatu baizik. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Sortalde sartaldetik etorriko dira, eta jainkoaren erreinuko mailan jarriko. Gizonen arteko ohiturek zeharo aldatu beharko genituzke. Haundikeriek eta ohiko privilegioek ez dute balio. Norberaren barruko jarrerak eta erabakiak balio dio. Jesusen erakutsiek izan beharko lukete gure jokalege. Ta bihotzeko apaltasunak bakarrik onartu dezake Jesusen hitz hori. Erne eta adi jartzen gera Jesusen hitz hori jasotzeko, zutik aleluiaka. Denok, haleluia. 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 Ni naiz bidea, egia eta bizia, dio jaunak. Ez doa inor aitaren gana, nire bitartez ez bada. jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Haintza zuri jauna. Aldi hartan, bazijoan Jesus herri eta auzoetan barrena erakusten, Jerusalena bidean. Eta batek honela esan zion, jauna, gutxi aldira salbatzen direnak. Berak erantzun zion, saia zaitezte ate estutik sartzen. Asko izango dira, nik diotsuet, sartu nahiko dutenak eta ezingo dira sartu. Etxeko jaunak jaiki eta atea izten duenean, kanpoan geldituko zarete,
eta ate joka hasiko esanez, ireki ezaguzu, eta hark erantzuko dizue, ez dakit nortzu zareten. Orduan zuek onela hasiko zarete, guk zurekin jan eta edan izan dugu, eta zu gure enparantzetan erakutsi izan duzu. Baina hark esango dizue, ez dakit nortzu zareten, alde nigandik gaizkileok. Orduan izango da negarra eta hortzkarreska. Abraham, Isaac, Jakob eta profeta guztiak jaungoikoaren erreinuan ikusiko baitizue, eta zuek handi kanpora bidaliak izango zarete. Etorriko dira gainera, sortaldetik eta sartaldetik, iparaldetik eta hegoaldetik, eta jaungoikoaren erreinuko mailan jarriko dira. Eta begira, badira azkenekoak lehenengo izango direnak, eta badira lehenengoak azkeneko izango direnak. Jaunak esana, Eskerrak zuri launa, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kristau senideok, Jesus ikasleei hitz egiten ari zaie, guri. Gaurkoan galdera bat egin diote, gutxi aldira salbatzen direnak. Guk galdera beste modura egiten dugu. Zer egin behar da bizitzan asmatzeko, o bizitzan benetan benezi duena jakiteko? Nola asmatu? Eta horrelako galderak. Galdera era askotara egin daiteke, baina era batera ala bestera denok daukagu galdera hori bizirik. Jesusek, testu honetan, ez du erantzun zuzenik ematen. Lehenbizi, esaten du, bizitzen asmatzeko, bizitza salbatzeko, dio, ate estutik sartzen alegintzea dela bidea. Ate estua denez, ez du balio multzoan joateak. Beraz, banan sartzea besterik ez dago. Bizitzan asmatzea banan egiten da. Norberak egiten dituen aukerak markatzen du hori. Horrezaz gainera, atea estua bada, ezin naiz puztuta sartu. Arro. Umil baizik. Bat ere arrokeriarik gabe. Bestela, ezingo dut sartu. Denu dakigu non jarria dugun arrotasun puntxu hori, bakoitzak bereak dakizki. Bueno, nik tituluren bat daukat, edo egindako balentriaren bat, edo gaztean nintzenen ez dakizar egin nuen, ez dakizar izan nintzen, alako eta alakoren ezaguna naiz, izen ona daukat, bakoitzak bere arrotasun puntxuak dauzka ez da. Horrela ezin ba, ate estutik sartu. Bizitzan asmatu ahal izateko, umil eta banan nunbait. Jesusen erantzunak erakutsi ere erakusten du beste zerbait. Atea barrutik irikitzen dela. Ez guk maratilari eraginda. Atea ireki etxeko jaunak egiten du, esan du Jesusek. Eta horretarako ez da nahikoa, Jesus ezagutu eta berarekin mahai berean egona izatea.
hori ere entzun dugu. Ikasle haiek Jesusi hau entzundakoan zerrez ote zuten pentsatu. Ara, ez algerako beste urrutiko hoiek, edo ez ezagun hoiek, baino gehiago jaunaren aurrean. Guk ere, erabatera ode bestera, olako jarrerak ere sortzen zaizkigu bihotzean. Ahoz, esaten ez badugu ere. Gu kristau gara jaiotzez, edo bizitza guztiak elizaren barruan jardun gera, ez da? Eliztara etortzen gera, alako eta alako taldekoa gara, edo parte hartzen dugu ez dakit nun, diruare ematen dugu, motibo asko dauzkago, harrotasun puntxu hau edo eskubide puntxu hau sentitzeko jaunaren aurrean. Ez beste horiek bezala. Beste horiek nortzu dira? Bueno, badira, urrutikoak, edo ezaguten ez ditugunak, edo katolikoak ez direnak, edo ez dakiz erlijiotakoak direnak, edo eskuinekoak, edo ezkerrekoak, edo den hori sortzen zaigu alako ni bai hoiek ez. Baina, Jesusek ezetz dio. Badirela gure iritzi inondik ere merizimendurik ez dutenak, gu baino lehen sartuko direnak. Hori esan du. Non eta nola kokatzen ote naiz guzti honetan. Beti izango dugu, sinistedunok, eta Jesusik jarraitzeko orduan, galdera hauek bizi-bizirik. Bada historio bat, jesuita bati entzuniona, eta guzti hau egoki adierazten duena, nire ustez. Ta hoxe dio historio horrek. Ametxetan ari nintzela, hil egin nintzen. Eta zeruko ateraino joan, eta han sartu nahi zutenen hilaran jarri nintzen. Atezainak, San Pedro, izango da noski, atea ireki eta bere aurretik banan barrura pasatzen hasi ziren hilarako lehenengoak. Atea estua zen. Nire txanda iristean, atezainak albo batera jarri induen hurrengoari paso emanez. Han gelditu nintzen ni, beste batzuekin batera, hilaran zetozenak barrura nola sartzen ziren begira. Hauetako batzuek, sartzen ari ziren, hauetako batzuek ezaguna nituen. Lan egin nueneko eliz atariko eskale bat, antxikusen nuen sartzen. Auzoko neska bat ere bai, burutik eginda zegoenez, nahiko arazo eta iskanbila sortu zuena eta gazte hiltzena. Ura ere, han ikusten nuen sartzen. Emakume bat ere ezaguna nuen, oso senyora bera, baina gaixotasun gogor batek jotako senarra zaindu behar izan zuen bakardade gorrian. Han sartu zen. Ezaguna nuen gizon bat ere pasatzen, oso klasikoa nire iritzirako, baina han sartu zen hori ere. Eta horrela beste batzuk. Denbora aurrera zikoan, eta gu, hileratik kanpo gaundenok, albo batara jarrita, eta bestean nola sartzen ikusten ari zirenak, ja nerviosoa jartzen hasita gaunden. Eta hasi ginen atezainari erdi protestan edo gure merituak agertzen. Nik, bakoitza bere merituak erakusten zituen ez da. Nire kasuan ni frailea nintzela, esaten nion, zenbait parrokitan lan egin ere bai, Jesusen izenean gainera. Beste batek esaten zuen oso solidarioa izan zela, eta ez dakit zenbat erakundetan ibilia. Beste batek diru asko emana zuela eta mesetara maiz joaten zela, hori ere esan zion. Eta beste batek bazen bat, izeba monja zuela,
eta zerbaitetarako berez balio bazion, ezta? Horrela. Eguna bukatze hartzen, atera zen berriro atezaina, eta sartzeko esan zidan eri. Eta nik, ia etxita nengoenez, ea zer aldatu ote zen, lehen ezezkoa eta orain baiezko izateko. Eta berak hauxe esan zidan. Bazela barruan pobre bat, nik ez dakit noiz, mesede egin niola esaten zuena. Eta nirea alde erregutu zuena. Ni egia esan ez nitzen oroitzen pobre hartaz. Baina bere erreguari esker sartu nintzen zeruan. Ura zoriona eta eskerroena nirea. Batek esan zuen bezala, pobreek salbatuko gaituzte. Eta Jesusek esan bezala, badira azkenekoak lehenengo izango direnak. Eta badira lehenengoak azkeneko izango direnak. Egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinesten alduzue Jainko Aita ahal guztiduna, zerulurren egilea. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut, sinesten dut. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarako. Amen. Otoitz dagiogun zeruko aitari, gogoan izan ditzagun geure beharrak eta Elizarenak eta mundukoak ere bai. Gure otoitza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Aita santuaren alde eta Elizaren gidaritzan diharduten guztien alde. Jesusen berri honez fededunak adoretu ditzaten. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Eliza ezberdinetan banatua gauden kristauon alde. Jesu Kristo hartzain onaren babesean hartalde bakarra izatera iritsi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Beharraren, gaixoaldiaren edo gosearen morontzan bizi diren herri pobreen alde.
Ukraina inguruan zailtasunak bizi dituzten errefuxiatuen alde. Injustiziaren sustraiak atera ditzagun, guztien duintasuna bilatuz. Eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Igandeko Eukaristia ospatzen ari garen guztion alde. Jesus berpiztuak gure bihotzak berritu eta poztu ditzan. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Entzun aita, zure familiaren eskariok, eta emaguzu fedez eskatu dizuguna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzelakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Kristoren opari bakarraren bidez, jauna, zeure seme-alaben herri egin gaituzu. Emaiozu honez, zeure Elizari batasuna eta bakea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
jauna zuekin, eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna gantauzkatu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainko ahal guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezer eztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu, eta zuregana igoz, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santuak, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Hosana zeruko jeletan, bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Hosana zeruko jeletan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiardu hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, autuku hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu,
Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin. Frantzisko gure gotzaiordekoarekin. Eta elizan zerbitzari diren guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita agustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aia zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean emaguzu gaur, egun horiako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldia erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan zenien apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira orain, Elizaren sinismenari, ez gure pekatue. Eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari, emaigozu guri bakea eta batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukit
Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Gurekin egon, jauna, gurekin. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugunitzegin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotzilun, ibili zola bihotzilun. Ara Jerusalemen eren egun, Jesus hilela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitzegin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, gurekin. Gutarteko jendeak bizi dela, omen dabiltza bizi dela. Gizon zentzugabeak zein epela, zuen bihotza zein epela. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitzegin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, gurekin. Kristok behar zituen jasan behar, horiek oro jasan behar. Piztu eta zadien ospean sar, beti ereko ospean sar. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitzegin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, gurekin.
egin dezagun otoitz. Eraman gugan honez, jauna, bere betera, zeure errukizko salbamen egintza. Egin gaitzatzu ononak eta adoretu, gauza guztietan zure nahia bete ahal izateko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainkoaren erreinuko mailan esertzea doaia da eta emaitza da. Ez erentzian datorkigun eskubide bat. Kristau bide zuzenean dabilenak jan eta edango du Eukaristia otordutik. Gaurko Eukaristia Kristau biderako indar gertatuko altzaigu. Agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztia aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Arantzazuko ama Virginia, zerregin handia, kendu pekaru danen arantza, eman jaunaren grazia. Jaunaren grazia. Zertasuna arrosa zuri gorria, calles, ya no hay carrera, ya hacía aranzarte, aranzacabe, aranzangora, haikia, macho, Dios vivoña, gracia velaren, garboya, gracia velaren, garboya. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak jainko